Distirarik gabe, baina 3 puntu ezinbesteko lortu zituen atzo Realak Somoisen garaipen oso garrantzitsua koparen aurretik Europako postuetara eusteko. Sentsazio onak Markel orokorrean. Bai, segurazki izan da Mataratzoren etapa honetan, izan dugun Eltxeren partidarekin batera, lasaiena ez, egisa da azkenean emaitza motz geratu zala, batez ere lehengo zati horretan gol gehixo sartu al zituelako Realak. Baina, bueno, garrantzitsuena garaipena lortzea da, 3 puntu eta Europako postoietan pixkanaka burua sartzeko, ahalbidetzen zizkigunak ez? Bai, etzen erraza atzoko norgehiagoka, ze azkenean, aurrean Mallorca zegoen, entrenatzaileri gabe, jeitxerako postuetan, eta testu inguru txar batean, baina Realak burua kopan izan zezakeen, eta ikusi genuen atzo jokalariak lehenengo minututik amaierar arte, entxufatuta zeudela eta eskertzekoa da, ze horrek erabat hurbiltzen dut aldea 3 puntuetara. Amaikakoarekin bagoaz, pixka bat repasatzeko zer atera zuen atzo Rinok, pare bat aldaketa egon ziren edo pare bat aldaketa, adibidez John Martin aulkian hasi zen. Bai, ez talde batetik ustote azorotik ez genula Zakarian lehenengo amaikakoan ikusten eta atzukoan ere berriro ikusi genuen esker gal horretan. Gisa esan da Turrientes Gorrotxa bikote horreri beste aukera bat eman ziola Mataratzok ikusita aurreko partida, gisa aurreko partida Turrientesek ez zuela bere una izan, baina atzokoan berriro ere erakutsi zigun bikote hau bai Jon eta bai Beñatek batera lan oso fina itzen dutela, eta nik uste, gaztiak dira eta benetan maila oso handia eman zutela atzokoan beste behin ere. Bai, eta nik uste dut beraien maila biderkatzen dela Reala aurretik jartzen denan markagailuan, bai. Ze partidua apurtzen bada desberdintasunak markatzen dituzte, eta partidua moteldu nahi badute atzo gertatu zen bezala, ezinbestekoak dira, ze kalitatea daukate baloiarekin, badakite jolasten, baloi gabere lan handia egiten dute, orduan atzo ikusi genuen beraien maila onena, nik esango nuke partidako 2 jokalari onenak edo garrantzitsuenak izan zirela, eta hori albiste ona da. Albiste ona da ere Mataratzok lortu dituen puntuak Sergio Franciscoren garaiarekin alderatuta, ze jada berdindu edo gainditu ditu puntu horiek, Markel. Bai, kasu honetan gainditu ditu, ze Mataratzok 9 jardunalditan 18 puntu lortu ditu, eta bai Sergio Franciscok eta bai Ansotegik 17 puntu lortu zituzten soilik 17 jardunalditan. Orduan, Mataratzok aurpegia, bideo guztietan ari gara aipatzen, baina beste behin ere aipatuko dugu, ze aurpegi xaldatu dio Realari Mataratzok, eta aipatu duzun hori ointxe, bai Gorrotxa eta bai Turrientesekin batera, ikusten ari gara Reala trantsizioetan sartzen dan talde bat dala, bai erasoan eta bai defentsan, eta azkenean, ze garrantzitsua dan Jon Gorrotxategi bezalako jokalari bat izatea atzian, batez ere kontrola jartzeko, eta beste alde batetik Turrientes bezalako jokalari bat izatea aurrerako metro hoiek itxeko, ez? Gainera, finak dira bi lan hoietan. Bai, asko gustatzen zait, dirudienez ez daukatela beldurrik baloiarekin metroak egiteko adibidez. Badaude beste jokalari batzuk 2-3 toketan jolasten dutenak, baina hauek baloia hartzen dute eta ez daukate beldurrik aurrera metro batzuk egiteko baloiarekin, baloia gordetzeko, eskutatzeko, eta hori polita da ikusteko, batez ere irabazten zoazenean, baina garrantzitsua da ere, atzo bezala, markagailua gordetzeko. Garrantzitsua da ere, Realak lortu zuen bigarren helburu bat, ze orain arte, esan genezake, lehenengo helburua irabaztea zela, 3 puntuak lortzea eta Europako postu horietara eustea, baina bigarrena orain arte lortu ez duen zerbait. Atea hutsean ustea, eta kasualidadez, bigarren aldiz lortu du Mallorcaren aurka, Murikiren aurka. Esatu dute kasualitateak ez direla kasualitate, baina kasu honetan aurten Realak 2 aldiz utzi du bere atia hutsean, eta 2 kasuetan Mallorcaren kontra izan da. Ez dakit oindala 2 urteko partidoien kontra itxeko denala ez, baina ikusten ari gara Realarentzat helburu hau, nik uste hemendik aurrera bigarren mailako lehenengua izan beharko litzatekela, ez? Ikusita ligako beste taldeak, ikus dezakegu Realak askarna dela datu hontan. Ustot, bai hemen dakau, 1,5 gol jasotzen ditzu partidako, osea, benetan datu ez da gutxi asko da, eta gainera 2 aldiz ustiat 26 jardunalditan
tia utzik, benetan asko esatu defentsaren paperaz. Datu hau agian kezkagarria izango litzateke Realak aurrean ez balu izango horrelako jario ofentsibo hori, baina hala ere lantzeko zerbait da. Aurretik jartzezarenean markagailuan jakin egin behar duzu emaitza gordetzen, eta Realak emaitzonak atera ditu, baina beti ere sufritzen eta beti ere azkeneko minutura arte guztiaren kontra egiten, ez? Lehenengo zatiarekin hasten bagara, nik uste dut nahiko parekatuta egon zirela lehen minutuak, Mallorca nahiko ondo sartu zen partidura eta nahiko orekatuta egon ziren lehenengo minutuak, baina egia esan nabaria izan zela, gero Mallorcari ideiak falta izan zitzaiola eta hori Realak baliatu zuela mina egiteko. Eta ikusten ari gerala, gure aurrelaria, Mikel Oyarzabal, bere momentu gozoenetariko batian daola, ikusten ari gera ez duela posiziorik, zela guztian zehar ikusten dugu, baloia hartzera geisten da, gero goian ere lehietan aritzen da, eta horrek albidetzen dio, bai esker eta bai eskuine galeri, metroietan, aurreko posizioietan, erasotzeko, ikusten dugu golian, nola adibidez Gedesek espazio hori atakatzen duan, eta bigarren linea horretan, Carlos Soler sartzen dan. Mataratzen eta honetan hori ari gera ikusten batez ere, eta benetan ikusten ari gera, benetan baliagarria dala, eta Realak emaitzonak ari dela ateratzen estrategia oneri esker. Bai, baina kuriosoa da esaten duzuna, ze dirudienez Oyarzabalek ez dauka postu finkorik zelaian, baina ikusten badu aurreko garaietan, Imanolen garaian, amaierako urtean, Sergio Franciscoren etapa horretan ere, Mikelek ez zuen postu finkorik, baina baloiak ez zitzaizkion heltzen, eta ez zuen aurkitzen baloia berak ere. Eta orain bai, orain zerbait dago, mekanismo bat dago sortuta, edo behintzat ideiak garbiago daude, eta hori nabaritzen da, atzo goleko jokaldian ere, berak Zuzic edo Braisek okupatzen dituzten zona horiek zapalduz baloia jasotzen du, Gedesek espaziora apurtzen du, eta pixkat futbolaren ABC-a jarraituz gola heltzen da, ez? Solerrek ere, area zapalduz Valentzian egite zuen moduan gola lortzen du, eta hori oso garrantzitsua da. Bai, batez ere ikusten dugu nola normalian gorrotxa defentsako linea horretan ateratzen dan baloiari irtera bat emateko, eta horrek ahalbidetzen du gure media puntari, atzoko kasuan Solerreri, pixkatxo bat atzeru jokatzeko, eta esan dezakegu jokaldiaren base horretan egoteko, ez? Azkenean, pixka bat aurkaria erakarri gero ondoren beste batzuek espaziora apurtzeko, ez? Eta horretan datzan ikuste Mataratzen estrategia partidaro, ez? Postu finkuak ez izatia, konstanteki mugitzi alde batetik bestera, eta espazioiek benetan atakatzia. Ikusi dugu ere, Realak min gehien egiten duen momentuetan lateralak oso altu daudela. Atzo goleko jokaldian ere ikusi genuen Aranburu oso altu zegoela, eta naiz eta baloia ez jaso oso garrantzitsua dela bera horregotea, ze aurkariari zalantza izatea zorrarazten dio, eta hor gola heltzen da, edo behintzat arriskua sortzen du Realak. Partiduak golarekin nik uste dut Realaren terrenora joan zela pixkanaka eta Mallorcak ez zuela jakin nola aurre egin horri. Muriki areatik oso aldenduta ikusi genuen, naiz eta buruko mina izan Zubeldia eta Txaletatzarrentzat, baina Realak oso ondo interpretatu zuen hori bigarren zatiaren hasieran, baloia hartu eta jokoa moteldu zuen. Bai, batez ere ikusten dugulako argi eta garbi Mallorcaren indargunea zein dan, ez? Erdirak eta lateralak eta Muritxi izatea hor, dena rematatzeko orduan. Muritxi areatik urrun izateak, horrek eragiten du azkenean, ez? Nik uste orokorrian talde guztiatik hitz egiten dut, nik uste partida oso serio egin zuela Realak, ikusten genuen bai Zakarianek eta bai Sarritan Gedesek ere nola atzian defendatzen zuten, eta azkenean, gisa da defentsako linea laukua dala, azkenean gorrotxa eta Turrealdea sartu, baina talde osoak defendatu behar du, eta azkenean talde lana da, benetan, helburua lortzeko eta emaitzak ateratzeko modurik errexena. Zada bat da, Gedesek ez du karrera bat barkatzen. Eta pixka bat honek kezkatu egin zidan atzo, esan nuen, asteazkenera hilda aiatuko da. Ez dut uste hilda heltzea, baina 80 minutua jokatu zituen atzo, eta benetan dena ematen duela jokaldi bakoitzean, bai aurrerutz eta bai atzerutz.
esate zut ere, batzutan, jokalari batzuentzat, ona dala erritmoa hartzia, eta ritmo hori mantentzeko benetan minutuak behar dituzte, orduan. Egisa da, ba, ikusita emaitza, nahiko estua zala, eta oi hartzabal kanpoan izan da, bazkenian gedez izan zala aurria mantendu zuen jokalaria ez, baina bai, egisa da, karga gestio hori, ba, kudeatu egin behar dala, eta konduzibi behar dala. Batez ere ikusita, ze dakaunen azkenean. Bai. Eta, gero ikusi genuen, Barrene eta Susitz bueltatu ziala. Bai, albiste ona, batez ere minutuak aurrera egin ahala, markagailua oraindik estua zegoenean, ba, Rinok aldaketa hauek sartu zituen, ikusi genuen Barrene, naiz eta oraindik ez egon egunean beti dagoela prest zerbait desberdina sortzeko eta desborde horrekin area ertzean beti zerbait sortzen duela, eta Suzic konfiantzaz beterik dagoela. Nik uste dut hor dagoela aldaketa nagusia jokalari honetan, Rinok konfiantza eman dio, berak ere nabaritzen du, bere deklarazioetan ere igartzen da zerbait aldatu dela, eta garrantzitsua da Realarentzat horrelako jokalari bat berreskuratzea. Egia esan, markagailua etzen aldatu, eta Realak bai izan zituela atzean desajuste txiki batzuk, adibidez, Muriki jokaldi batean bakarrik errematatu zuen baloia, eta hori ez litzateke gertatu beharko, baina hala ere partidoaren kudeaketa orokorrean ona izan zen. Bai, barka ezinak dira azkenean ba, detaile txiki horiek, eta askotan, eta denboraldiko lehenengo etapa horretan ikusten genuen nola utxegite horiek, ba, golian amaitzen zuten, eta azkenean Realaren emaitza orokorrian eragin bat zuan. Baina, bueno, Jangel bezalako jokalari bat ere, ba, dinamikan sartze oso garrantzitsua da, oso interesgarria, batez ere, taldean ez dakagun beste profil bat delako, Jangel bezalako jokalari bat, indarra, altua, ba, benetan beste, egisa amaikakoan izateko ez, baina bueno, beste zeozer edo beste baliabide bat da Realaren zat. Albiste txarra, partidaren aurretik izan genuen, ze horri Oskarson minduta zeuan eta ba, deialditik kanpo geratu zen azkenengo momentu horretan. Bai, ikusiko dugu norarte heltzen den Oskarsonen min hau, lesio bat dakartzan edo ez. Pena bat da. Zalantza da, hasta azkenerako momentuz, Zalantza da momentuz, oraindik Realak ez du atera, ba, bueno, proba mediko horien emaitza, baina pena bat da. Ze ikusten duzu horrelako jokalari batek ezin dituela 3 partidu jarraian jokatu, eta bere golek ematen diguten esperantza hori, ba, bertan bera geratzen da pixka batez. Baina, bueno, gero beste susto bat ere egon zen beroketan, Oyarzabalek min hartu zuen kolpe bat zirudien, ez doa inora. Braisek ez zuen jokatu uste dute 5. txartela ikusi zuelako aurreko partiduan. Bueno, ikusiko dugu nola kudeatzen duen Realak asteazkeneko partida, kargen arabera, denarekin irten behar da, hilalabiziko partida da. Eta ikusiko dugu zein heltzen den hobeto eta nola planteatzen duen Rinok partidua. Bai, ikusita ba, lehenengo aurreko partidaren berdina, finalerdietakoa. Atleti a priori ba, pizkat gaizkio iristen da, Reala ba, motivazioarekin eta behintzat ba, handitxuta etortzen da, eta hori kontra eta alde joka dezake partidara ikusita. Orduan, trampa horretan ezin da Reala jauzi, hortaz, ba, nik uste Rino Mataratzok burua nahiko hotz mantenduko duala, jokalariek bakite zer egin behar duten, eta ikusiko du, baina nik uste gaurko gauetik aurrera, zenbait amets izango ditugula ba, partidarekin erlazionauta azkenean. Bai, hemendik aurrera fokua hor dago, asteazkenean gaueko 9:00, batutan astu egiten zaigu, 3 aste pasatu dira, ez da asko, baina Realak abantaila dauka markagailuan, eta abantaila horrekin jakin egin behar da jokatzen. Ez dakit hobea den kontziente izatea abantaila daukazula edo ez, ze azkenean abantaila izateak ere partiduaren planteamendua aldatzea eragin dezake, baina garrantzitsua da jakitea nola heltzezaren partidura. Hombre, nik uste mentalidadia ba, beste gol bat sartzekoa izan behar dela, ez? Azkenian emaitzaren golen ezberdintasun hori ba, minimoa da, gol bat karrekua da. Hortaz, Atletikek gol bat sartzen badu azkar, nik uste gero ja ba, ipurtzulua ongo da, bezala ongo dela. Hori hasieratik. Guk behintzat, espero dut jokalariek ezetz, eta sinesten dut jokalariak barrutik lasaiago egongo direla, baina guk... Eta badakizu zer, nik uste
aurtengo Oyarzabal, aurtengo Remiro, aurtengo jokalari askok benetan ez dakit, esperientzia hori barruan dutela, eta nik uste partidak kudeatzerako orduan, honek ere eragin bat izango duela, eta nik uste horrek gure alde jokatuko duela. Nabaritu egin behar da, Realak 3. urtez jarraian finalera pasatzeko aukera daukala, eta azkeneko bietan kanpoan geratu dela. Orduan, kudeaketa hori, emozioena, sentimenduena eta markagailuarena igarri egin behar da. Egia esan, Atletikek ere 4 finalerrik jokatu ditu azkeneko 5 urtetan, uste dut, eta hori beraiek ere badakite, baina horregatik are garrantzitsua da Reala kontzientizatea zer daukan aurrean eta zer daukan apirilaren 18an zain. Hortaz, bizi ez genuen, amets eta final horren bila. Bai, joan beharko.